euskalduntzet, bueno, bera aiparkatu, emunetik dator, bai? Baina, bueno, egia da bere bai, aekan eta euskalduntzeta alfabetatzen lanean be, bueno, ibilbide luzea daukola, bai? Bueno, eta gero, egizan, eske hemendeko askurrikuluna, baina oso ezberdina, batzu diz luzeagoa, bestatzu laburragoak, eta ez dokure inor ofenditzea, bai? Orduen, bueno, ez dakit laburtzen hau, bai? Baina, bueno, enietzako hemen interesgarriena da, bueno, hezkuntzan be sartu irten kaibilizarala eta hezkuntzarloan ba hezkuntza soziolinguistikorako proiektu integralen dinamizazio eta aholkurali lanetan be hori dabilela, ezta? Eta momentu honetan adibez bai sei herritan, ezta? Beasain, Eibar, Pasaia, Hondarribia, Zumaia eta Zarautz. Ta gaurko sai orain zuzen be Zarautzen egiten sabizen lana karriko zu. Orduen, hori gaurko gaiari kontuan hartun da importantena, bai? Vale. Bueno, abia puntua Zarauzko proiektuan jarrikoet, baina bueno, besteetan ikasitakoare, ze justu leno Maider esan duen bezala, ez da berdina leku batean obestian lan egite, así que bueno, ni ez dut jarriko. Bueno, gero zintzilekatukoet, baina despista bingo naiz bestela. Orduan holaxe. Bueno, ze ikasi den da zez, ba urte pila badie, 10 urtetik gora eta gure bidean asko aldatzen jungean, ez? Ba, iruitze zait kontatuko itzutela hiru fase potolo xamar, ondorio nauziak ateako itzut, baino egia da iaia hezkuntza komunitatera hurbildu gean aldiro pista bat berri bat ikastezula, ezta? Berdin zait izan gaztea, izan udaletxeko teknikaria, irakasle bat edo eskola bateko zuzendari o guraso. Aldiro, ez da, eta hure nola hartuko dut kontuan. Horan ikastea bea, ez da bukaeran indeun gogoeta bat eta ondorioak ateatzea bakarrik. Bai, iruitze zen metaketa bat dala eta segura asko gaur esatetenetik hilabetera egongo diela aldagai berriak. Bai. Bueno, ese urteak inditugu aldez aurretik nagusiki lan munduan. Talako baten egila da, Zarauztik olako telefono deia jaso gendula eta izue. Larritxuta gaude, izaskun arrue ikerketatik ateratako datuekin, eta gu oraindik osasuntsu gaude erabileran, baina nahiko genuke prebentzio lan batin. Eta londuko izugut diguzue, eta bueno, gu gaztiekin gutxi xamarri bilileak, eta nerabekin are gutxiago. Zago nuke antxe hasi ginala, ezta? Ba, saio soltereen bat, edo ez pasan. Ta hor, bueno, bitu gendun, ikasgeletan, ba, saio labur batzuk, gaztelanian abantaiak izena ditu genion gaina, apropos, pixkat provokatzeko, eta hori izan zen guretzako entzute fase bat iaia. Bai, guk jakin nahi genuen, zek bialtzen zitun gaztelaniara, eta zek erakartzen zitun, eta izatekotan zerk euskarara ere. Jakin da nagusiki euskaraz aritzen ziala, eh? Baina, bueno, pista horiek jaso nahi genitun, eta horren aurrean, galdetzen genien, eak zeingo luketen. Bai, eta proposamen sorta bat itxeko eskatu genien. Bueno, ba, guk hoi izan zen, provokatzeko bilatu genuen modua. Ze pasatzen da, bueno, ba, gero hortik, hainbat ondorio ero, bueno, irakurketatik gauza asko ikasi genitula. Ez da, guk kanpotik ustetzuk esan dezula, ez da, ba, gazteek ez daukate kontzientziarik, ez da, bueno, ba, guk diskurso jekin gendene, bai, eta gure euskalgintzatik junarren aurriritzi askokin gazteen zean. Eta bueno, ba hortik atea genuen zaparradaik handina esango deu, bueno, ba batetik bueno, ba hizkuntzan gaia berez astu naiten zitzaiela, ez da a. Bat horrau en plan guai, baina bat hor esatea zein ber deu. Ez? Ta hori da espektatiba belaxe harrapatzen gatu gainea eta eragina bada dana. Bai? Orduan, bueno, balde batetik hori eta bestetik behaiei buruz hitzeiten hasita horrek elkarrizketa oso bizia sortzen zula, badutela beraiei buruz hitzeiteko gogoa eta beraien bizipenei buruz. Bai? Hortan, bueno, ba, iritziei anistasun bat ere ikusten gendun, gero jokabide nahiko orokorrak ikusi harren, iritzi anistasuna ikusten gendun, eta horrezkenian sartzen ziren norbean bizipenak, norbean jatorria, familian jatorria, etxeko diskursuak, bai, pixkat, la azkainezkeo beste gauza batzuk ere ateatzen zian. Ateatzen zian era berian, eta hau ikusi dugu herri seietan, zein ditugu prozesu hauek sei herri hauetan,
kode bateratu bat badutela euskalduntasunaren mailaketa bat egiteko. Nor dan euskalduna, zein dan langa, noraino, eta ni zergatik ez, eta zergatik bai, bai, eta arrazoitzen dute, eta herri-zerri desberdinak izan arren, esango deu, koinzitzen dutela, bat iten dutela iaia irakurketetan, bai, kanpo epai horretan eta baita autopertzepzioan. Bai? Orduan, iaia ematen du zerbait estankoa izango dela eta hortik ateratzeko, ba, bueno, ba, legin personal batzuk ere inbertziala. Konturatu ginen eraberen, inez arren kasu batzuetan, eta konturatzen gea, eta gure muturreti muturrea, erabilera 1,6 dan herritik, erabilera altuko herritan nahi gea, eta konturatzen gea, orokorrian diskurtso, gizartean daun diskurtso edo heldu on diskurtsoekin bat iten dutela. Bai, eta gero badaula justifikatu behar bat, baita lekuko diskurtsoarekin ere, eta lekuko esaten detenean, errealitate soziolinguistikoaren arabera, bueno, ba, hor badaudelako aldeak, ez da. Beste kontu bada, erantzukizun sentimentu horrek, nahikoa indar ematen dien, aleginak eskatzen den alegin hori itxeko. Bai, orduan, erantzukizunan percepzioa edo, bai, edo sentimentua irutzen zaigu badutela, baina aleginaren nagila edo alperkeiare bai. Bai, eta, bueno, kontua zer da, gu momentu hortan, ola irakurri gendun, eta urtiak aurrea inala, zede, ostras, gure iguala. Igual, iguala. Bai, orduan, gazteei buruz hitzeiten nahi ganean, ez ote dute guri buruz hitzeiten. Ez transmititzen den diskursiboki emozionalki ere bai, ez da? Bueno, hortik aurrera esan gendun, bueno, hori gendun urte batian, urtero ezin ibiliko gea, galdetzen eta ezingo deguain. Eta hor, bueno, ba, erabaki izan, bai eskolek eta udalak apostu egin zuten, eta esan duen, bueno, guazen, soziolinguistika saio batzuk sortzea, hizkuntza kontzientzia, portaerak eta autopertzepzio horiek lantzeko. Total, tailerra. Lau saio, eta urtiak eman ditugu saio horiekin. Eta, bueno, esango nuke ondo jundiala eta moldatzen jundiala. Bai? Erronka zeintzan guretzako, hori montatzeakoan. Bueno, batetik, pentsaten eta sentitzen dutena ulertu eta onartzea. Bai, abia puntua berea da, ez da neria. Bai, eta iruditzen zitzaigun kasu askotan, bai, gu hemen gaude, eta nik kontatuko izu modu batea bestea, bilatuko diskursoa eraikitzeko modu bat zuk konbentzitzeko. Ez? Intentzio txar hori gabe, baina fondo-fondoan hoxe. Bai? Galdera bidez, baina konbentzitu nahi batean. Eta bestetik, beraiekin hitz egiten ikaste. Hori bazan guretzako erronka potolo xamarra. Beraiekin, beraien kodetan. Bai? Nola egin, eraberen, beste erronka bat, beraien burua ez zuritzeko. Ez sentitzeko epaituak. Beraiek ere epaitzen dute. Guk ere bai, nola egin espazio seguru bat sortzeko. Bai, eta nola behaiek ezina ikusten dute aldaketa egiteko eta eraberen deseroso sentitzen dira desberdin izan da. Zegu gazteekin baino nerabekin atxugea eta hor urrezko legea da besten iguala izatea. Bai, edo ateatzekotan moldetik eta behartzea arrakastarako berme pixkatekin. Orduan, bueno, ba, hor guk ere doitzea. Espektatiba. Ez da gu hain herri berri batetik hitz egiten jan, ez pentsa euskaraz hitz egiten bukauko nik ursua, hortik abiatzen geha. Beste gauza bada zer eiten deun, bai, ba, indar gehiago dakatenean, personalidade gehiago dakatenean, erabaki hartu alizateko eta aldaketa xamurragoin alizateko, eta zentzua ikitzeko aldaketarako alegin horrek. Nama hosta amasei urtekin, otaldian erabakitzeute, ozaila ikusten deun. Bai? Eta erronka emozioen lanketa. Bai, diskurso teoriko, bai, zenbat hizkuntza daude, ja. Eta ze piste izu honek beste elkarrizketa bada. Orduan erronka zentzu horretan gu jaztea. Bai, hori nola kudeatu. Eta bueno, hor aitu ginean eta hor ere, urte dexente egin ditugu, gauza asko ikusi ditugu eta gu bidian ikuste genitu, ningen ditu genitu nola eskaera labur batzuk eta, ba, bueno, ingen duen geldialdi bat esan duen, ondo aigia. Eskola batzutan kosta itxentzaigu euskara ikasgaitik ateratzea hau. Lehenengoa.
irakasleek... Ah, jatorri zate, hemen hon barraukat? Orduan, kurso puentein nahi horrekin, ba, gu mindu itxegea. Esaia zuzesan ikaslek euskera zindezaten, nere burua, bai, kolokan jarri gabe. Orduan, karo, gu itxeiten nahi baldin magea, momentu enten zuke esan dezu ez da, modu holistiko batean lan iber bade gure aldatzeko gare. Garbi dau, portaera horietara iritsi baldin madia, dala, testu inguru horretan, ekosistema horretan. Edo ekosistema aldatzen da, oalegin eskatu arren, ahulduko die eta puntu berea iritsiko dia. Bai? Ordan, bueno, ba, zentzu horretan ikusten genuen, ba, hori, ba, irakasleen diskurtsoa lantzea, diskurtsoa begirada, gaztekiko begirada, errealitatearekikoa, bai? Oain eskatu digute ikaslekin lantzen deguna behaiekin lantzeko. Ostra, interesantia izango, sekula etxego burutik pasa, eta izango horrengo esperimentua kontako izu. Bai? Bueno, irakasleen implikazioa eta nahia, ezta? Ikasgelan daudenean, kasu batzuetan, ba, ez dute oso modu aktiboan parte hartzen. Iruitzen zaigu normalkuntzakoak askotan kriston interesa eukitzen dula, baino badaukala zama bat ekartzera nator, sentsazioa, eta bakardade handia, bai, eskolatan. Bakardade esaten tenean zure gaia da, esaten nahi naiz. Bai, eta esaten nahi naiz hau, baita Euskarako mintegian ere entzun izan delako, ez da nire ardura gazteek euskaraz egin dezaten. Bai, baina, bueno, eroso senti daitezen, bai, ala. Bai, ze momentutan uzten dugu ezitzaile papera. Bai, ordan, bueno, ba, eta beste gauza bat, ba, nola kanpo aholkularitza hori, ez da, ba, kanpotik juten jagu, eta hori pila bat eskertzen da. Baina ze poso gelditzen da eskolan, ze ikasi du eskolak horrekin. Ezta? Ze garapen eduki du eskolak horrekin. Ordan, bueno, ba, hori ere iritzen zitzaigun, no, kontuan hartzekoa eta lantzeko gauza bat bazala, bai? Hoiekola irakaslek esana, bueno, irakasleak horrelantaldian, berritzeguneak, udala, oraindik fase hortan esango deu euskera saila zeola. Oin ja, bia puntuan ja beste mugat etxitxugu gauzak, baina laboratorio horrea behitzen dut, hor daudelako zaraustarrak. Laborategia handia izan da, eta, bueno, eskertzekoa. Bueno, horra atatzen zen beste gauza zen, ba, oso ondo, urtian lau aldiz etortzen zate, hilabete hori guai dau, eta ze pasatzen da urte osoakin. Eta beste ikasturtiekin, ze pasatzen da. Hai? Orduan, bueno, identitate linguistikoa eraikitzea prozesu personal bat dan enean, bueno, DBH osora zabaltzeko beharrare ikusi genuen, bai? Saioen esandakoa, inpaktuak ikasleengan bakarrik ezula izan behar eragina eta ikastetxe osoak heldu bartziola. Ez irakasle guztiek bakarrik, ikastetxeak ere bai, bere sisteman integratu bertzula, bai? Eta gainera ez ikastetxeak solte, bai? Kasu honetan sei herri izan dezu eta herri ez hitz egiten dugu. Herri mailako posto izan behar dela uste dugulako eta oidalako gure partida, lehenengo, bai, baldintza gaur egun. Eskola guztik parte hartzeko presta dute, estrategia berdina landuko ez dute eta gainea laningo ez dute elkarri oparitzeko gauzak inez, bai? Eta gaur egun, ba, bueno, sei herrietan hori da baldintza eta, bueno, Zarautzen ere hori izan da ibilbidea. Lau eskolek, bueno, lau daudelako justu hor, alkarrekin lan egitea jakin da oso errealitate desberdinak justela. Bai, eta guraso komunitate desberdinak. Bai, eta, bueno, horta iritsi ginean, eta zain duen, bueno, guain, nola egin behar dugu hau. Nola egin behar dugu zerbait osatuago itxeko. Bai? Xede taldeak, hortaz, ikaslea, irakaslea, eta eskola. Buruan, gurasoak, buruan udaletxeko beste departamentuak, bai, estrategia, gazteen, bai, etorkizun, zera, galdera azkenean fondoan dana, etorkizuneko ze gazte nahi dugu, ze baliotan motxuko dien gazteak nahi ditugu. Ta hori, euskara ez da beste balio batzuetatik paralelo, bai, dana gurutzatzen dien einen ere, beste begirada batzuk gehitzea zen intentzioa, bai. Eta, bueno, ba, hortan aritxu geha, azkeneko urteetan, eta, bueno, ba, erronka zen entzako da, eskolantzako, kurrikulunean txertatzeko, hori koordinatzen ikasteko, ikasgai guztietan
nola integratzen da nau, ez hainbeste gaur ez dugu fizika emango eta hizkuntzan gaia itzingo dugu, ez fizikatik ze karpen indezaket, soinketatik ze karpen indezaket, zitzaile izatetik, autobus gidar izatetik, imigrazio departamentutik, bai, eta hori izan da guretzako bai, ikasketa handi bat, baina beste alde batetik asko zaberazgarriagoa. Asko zaberazgarriagoa ikuskera gehiago gehitzen dizkiogulako proiektuari, baliabide gehiago ere bai, guk irudikatzen ez ditugun baliabideak ere badaudelako hor, eta jendeak ekarri tentulako, eta hobeto planifikatzen dalako, eta horreka hobeto bilatzen dalako. Hemen gakoa zein tempusak, danontzako onargarriak izan bardianak. Bai? Eta horrek, ez dugu moteltzen duen sentsazio bat. Baina bai, hola funtzionatzean, irabazi deu, asko zirakasle gehiago alduntzea, eskola, bueno, motivazioa areagotzea, ni iraietan, telefono deia jasa, noiz hasi behar deu galdetuz, pasada bat iruitze zait. Bai, eskoletatik, zama bestela bizi da, baino proiektuaren jabetzak ere atxikimendua areagotzen duela konturatu geha. Interesa, eta gainea, ordunda jantziago, ordunda ekarpen txukunagoak, bai? Edo ekarpen mamitsuagoak. Bai? Hortaz, herriko apostoa izan behar dela garbi, zein baliotako gazteak pentsatzen ditugunean hizkuntzan trebatzea ondo, baina autoestimuaren lanketa importantea, akompainamentu lan bat. Ez testu bakarrik erantzukun iztunetik egin behar, ze zauriak baldima auzkazu, zauria auzkazu. Eta hemen, bueno, herri batzuetan ja atxe-atxetik hasi gea, helburuak jartzen, nolain prebentzio lan hori ez zauritzeko, zauriak arintzeko, eta itziten nahi naiz ikasle eta irakasletaz. Nola ingoetnik transmisio edo diskurso koherente bat minetik bizi badet, ze gu bakigu kareta edo diskurso ofiziala zein dan. Eta beste bat da, zein dan etxian kontatzen duten historia. Bai, ordan, historia horiekin lanin behar dugu egitekotan. Bai, ordan, bueno, ikuspegi kritikoa, hola xijasua daukagu guk ere, iruditeria lantzea, bai, nor da euskalduna herriontan. Edo herriontakoa nor da, nolakoa da. Bai, askotan ikusten dugu, komunitate linguistikoa zaio baldimagia, hainbat herriri buruz hitz egiten nahi gehala. Bai? Beste arlo batzuk ekartzea ere importantea, kultura txikimendua, kultur transmisio hori nola egiten den, eskolako iruditeritik hasten da, eta hortan ere trebatu behar du beste disiplina batzuk, bai, generoaren gaia ekarri behar du, ikusten deulako hausnarketa sakonago itxeko prestasuna daukatela neskek ikasgeletan, baina lidergoak eta biztakoak ez dia justu horiek, ez, ordan, generoaren ikuspegiare sartzea, imigrazioa zer dan, bai, anistasuna zitzaiten deunean, anistasuna anitzez. Ez? Eta hor kolokatzen gea, ez jatorrizko hizkuntzetan bakarrik, hiztun profiletaz ere. Bai? Ordan, bueno, landu gauza pila bat. Eta balioen lanketa, uste dut, guk kompetentzia linguistikoak adinan arabera kokatuta dazkagula eta interesgarria dalare bai, ze kontzientzi mailatara iritsi behar dian aurrikustea. Bai, lanketa hortan nahi gara, eta guri, ose, bat emate pista baldin mazka, eskertuko genuke, zei zerdi piskatateatzen nahi gara. Zei, behatzi urtekin, amabi urtekin, nora iritsi behar dira, eta hurrengo irakaslea nondik hasi behar du elkarrizketa. Eta kontzientzia linguistikoa esaten detenean, personaren kontzientzia zein naiz, eh? Beste gai batzutan, hori definitua dugun bezala, ona hurbiltzen hastea jakiteko irakasleak ere nondik abiatu. Bai, ni guai pasatzen dugu euskeraz, eta ipui guaiak kontatzizkiot. Baina gero ze elkarrizketa iriki berdet. Nola ingoet ez auritzeko edo rekonozitzeko edo bere autoestiman, bueno, ba, eusteko. Bai. Nik uste dut, guk atera deun ikasketaik handina dela, bi prozesu iriki berdiala edo, bueno, bi. Gauza badala, arkitektura bea, bai, garapen komunitarioan oinarrituta egingo den egitura eta sistema bat sortzea, prozesu bizigarria izango dela, berrikuntzarako inertziak eukiko dituenak berez, behar berriak identifikatzeko gai, eta gainera beharrak ezen lekutatik etor daitezke.
Eta sarea zabaltzea jungo dana. Ze paper daka guraso do elkarteak, ze paper herriko eragileak, ze paper hezkuntzan gaude hainbat aholkularitza. Nola ingo deu koordinatzeko eta zentzu bat emateko eta melodia bakarra, ez? Interbentzioak egiten ditugunean. Eta bestetik interbentzioa bea. Bai, zer behar du irakasleak, zer guraso elkarteak, zer herriko eragileak, zer, bai, eta ez dana guk eman ere, eta guk zer ikasi behar dugu, eta zer entzun behar dugu, bai, eta zer trebezia behar ditugu. Uztet, aurre eta gazteak aldatuko badia, bereneko sistema aldatzeko partida jolasten degulako ere izango dela. Aleginengo badute zentzu euki behar du, baina baita gu gane, bai, bai. Ez dakitola, pila bala burtu ez, ja, akojo nabi naiz bost minutuekin. Ez dakit. Hola, bai, uste dut ikasten ikastea dela gure ikasketaik handina, urtero rebisatzea, bai, eta egokitzea dagoen errealitatera. Bai, ikustet honekin nahiko, ez? Bale.